Gaur zaiak hiru azken bilera izan da mediazio prozesuarena eta helatik batez ere hiru ideia aipatu nahi ditu. Lehen da bizi, gora aipatu Bizkaiko Metaleko langilegoa, beraiek egin duten indar erakustaldia 2022an, 11 greba egunekin, horregatik ulertzen da bakarrik hitzarmen honek edukiko dituen hobekuntzak. Hala ere, bebai, bigarren ideia moduan, zaila egiten zaigu ulertzea zelan, komisionen zela eta UGTek, orain dela 2 hilabeteko zerbait proposamena retxazatu zuten, eta ondoren 5 grebak egin genituen, orain 2 hilabete beranduago, ia berdina den edukiak, proposamena onartzen dutela, ez? Zaila egiten zaigu hori ulertzea edo onartzea. Eta bukatzeko, ere, ez dugu ulertzen eta kritikatu nahi dugu, zelan sindikatu hauek eskaini dioten edo erregalatu dioten Eusko Jaurlaritzari eszenifikazio hau azken akordorako goratu behar dugu. Eusko Jaurlaritza Bizkaiko Metaleko konfliktu honetan hasieratik patronalarekin batera joan dela eta beraien alde.